grinari bidea ematea horixe da Seinak Bizkaia Rock Campusaren helburu nagusia. 14-17 urte bitarteko 23 neska-mutilak dira egunotan Zornotzan eta luxuzko irakasleak izan dituzte, tartean Alex Sarbi Gatibuko abeslaria edota Jon Fresco Ken Zazpi taldeko bateria jolea. Landutakoaren emaitza larunbatean izango duten kontzertuan erakutsiko dute. Musika Robia lantzen horretan dute Zornotzako Lauaxeta ikastolan Pasko astean. Aurkeztu ziren 80 nerabeetatik 23 hautatu zituzten, 14 mutil eta 9 neska Bizkai osotik etorritakoak. Konservatorio batetik nator, eta ordenamen burtsu soltetan ikasi berrizio eta burtsu improvisetan gehiago. Lehenengo nire familiak zatu ezten, jain tio, hau kampusa dago zuretzako eginan. Ikasleekin batera 3 begirale eta 6 musika irakasle. Alex Sardui Gatibuko abeslaria, Onitze Garzia zeiren taldiko kide hoia eta Jon Fresco Ken Zazpiko bateria jolea tartean. Hemen gertatuen gauzari politena izen da, guztion artean zerbait ateratzea. Bizkaiko gazte musikarien talentua bultzatzea du helburu kampusak, goizez klase instrumentalak eta teorikoak, eta arratsaldez talde entzeguak, jolas jarduerak eta arte sorkuntzako tailerrak. Indar asko gainako, elkar bizitzari edo bizikidetza eta taldenaren garrantziari, ez? Egunotan landutakoa erakusteko agur modura larunbatean kontzertua